Azkenean, iritsi gara. Bazen garaia. Si, Jose. Hango aldu mamarretakoa. Bai, Eta non botako ditugu zagorra? aurrera, da igual animalia jango dituzte. Bari da. Hala ba, guazen. Ama, asko falta da? Ez da laba, pixka bat bakarrik. Zezikina dagoen lurra ez? Bai, bazen basereta horri galdetzea. Aixo, hemen bizi zira? Bai, horretan guazen. Beti egon da lurra zikina? Bai, normalean jendeak lurra botatzeko. Sakarran lurra botatzeko. Juteka. Ba, zuzen biako du. Aurrera! Egunon, Apa! kaixo alkate jauna. Zerbait egin behar dugu. Mendia oso zikina dago. Bai, jendea beriari behar dugu mendia kontrolatzeko eta jendea kontzientzatzeko kanpainak egin behar ditugu. Bai. Herritar batzuk isaka etorri dira. Zerbait egin behar dugu. Eta iragarki moduko bat itxama dugu? Bai, hori da. Ikuste dituzue mendia zezikina daudezen. Hau onartu zina da. Gureak gure da basa jaitea. Basoa derena da.